Kazetagunean konpromisoa dugu teknologia berrietan aurrera egiteko. Horregatik, koronavirusa dela eta gure zentroak ixten diren bitartean, telefonoz eta posta elektronikoz laguntza izango duzu zure zalantza teknologiko guztiak argitzeko. Zerbitzu honen lehentasunezko helburuetako bat da beren gaitasun digitalak areagotzeko aholkuak edo jarraibideak behar dituzten familiei laguntza ematea, eta horrela beren seme-alabei laguntzea ikastetxeek gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoko ikasle guztiei bidaltzen dizkieten online zereginetan. Halaber, informazioaren eta komunikazioaren teknologien inguruko edozein zalantza argitzeko laguntza behar duen edonork, telefonoz edo posta elektronikoz egin dezake kontsulta. Hain zuzen ere, funtsezkoa ikusten dugu laguntza ematea honen erosketetan, banku izapideetan eta abarretan laguntza behar duten kolektiboei. Eragiketa hauek orain, bai ala bai, etxetik egin behar dira eta ez dakite ondo funtzionatzen. Halaber, laguntza eman nahi diegu senide eta lagunekin bideo-dei bat nola egin edo berehalako mezularitzako aplikazio bat nola erabili ez dakiten pertsona guztiei. Orain, inoiz baino gehiago konektatuta egon behar dugu. Horregatik, deitu edo idatzi eta ez geratu zalantzarekin.